Hondarrean, sakur galdu baten zaunkak elearen amets arotik iratzarrarazi gintuen eta Elizako zeinuek bi kolpe tinko josituzten. Itzultzea erabaki genuen, zeinek bera isolbe urrunetara. Martxo gauetako estitasunak gatibatzen induen eta treneko bilete bat erosi behar nuela gogoan sartu zitzaidan. Beti hobe sentitzen dintzelako noranaiko bilete bat sakelan. Errabia hori zerk hasi zidan ez nekien, hor oskase gainean. Ene gogoa egaldatu zen ziuntan hilabete pare bat lehenago, Frantzia behere horretan zehar egin nuen bidaiaren aztarna mentalera. Irudiz, aitzinetik, ezagutzen ez zuen gizon batekin, solasean bermatu emazteak kosmopolitan irakurtzen zuen. Astotik oilarrera pasatu nintzen. Frantsesek naski alderantziz egiten zutela azpimarratze beharrik ez nuen. Treneko anderearen aldeari berriz bihurtu nintzaion. Eskuartean zeukan aldizkariaz gain, jargian erdi irekirik Femmes Actuelles ikus nezakeen, mehatzeko 5 erregimen proposatzen zituela. Ez daukat neure burua Claude Lelotxentzat, baina gizon eta emaztearen ibilaldia konta diezazuket. Agian, haien aditzen inpudikotasun publikoak naizen erabea inozentan inarrozi zuelako. Emaztea, zioenez, dibortziatua zen, 2 haur handiren ama. Zezin nezakeenaren arabera, gizona alaber. Geltoki erraldoi hartan, bakoitzak bere aldetik sartu zen bagoian, eta elkarren ondoan plantatu zirenean, ia maitaleak ziren eskatu nuen nirekiko, bidaia osoan galdeari erantzun finkorik aurkitu ezinean.